zela, pentsamu ez eta ideia ze frankismo gara eta zaridea, aurrerako eta irekia ez. Eta ez dakit, beti hor zegoen emakuma, ez? Beti beharrei eta aholkuak bideratzen eta gertuan somatzen zen emakume. Larogeita amaika, larogeita amabi, larogeita amabi. Asteleneko partez, zorion kantari. Zuri prudentsi zuri, gure amonari. Goizero zu izaten, zaitugu opari. Segi argi egiten egun sentiari. Segi argi